Gaurko esan bezala galaxietako gudaren nazioarteko eguna, eta nik horrekin lotuta, hor bosgarren kapituloan Luke Skywalkerrek ateratzen du maletatxo batetik olako barrita energetiko bat, hoxe prestatuko du. Ja, garai hartan, eta hau izan zen, 70. hamarkadaren bukaeran orduan hasi ziren, ze orain arte, ordura arte barrita energetikoak ez ziren erabiltzen, bakarrik NASAk erabiltzen omen zituen, eta horre NASAk eta deitu zioten espazioko barritak erolako zerbait, eta niko egingo dut, azenario eta koko bolatxo energetikoak egingo ditugu, eta osagaiak, askotan erabilitugunak hemen. Datillak, intxaurrak, gero almendrak gordina dauzkagu, azenarioa, eta azkenean, azenarioa eta datillak egonda horrek gozo puntua emango dio, gero kanela hautz pixka botako diot, eta laranja azala birrinduta. Horrekin, zaporez goxo-goxoak, eta gero bukatzeko, koko birrindutik pasatuko ditut, eta geratuko dalan koko zigurtzita, eta hauek osgailuan, astebete errez irauten dute, beraz, lanera eramateko, ero mokadutxo bat eiteko, ondo dauen zerbait.